Lizarrako larrain dantza ibilbide zirkularreko dantza misto bat da, beren artean ezberdinak diren 7 dantzez osatuta dagoena, dantzari suite izaera emanez. 7 atalak urrenez urren honako hauek dira: hasierako kalejira, katea, fandangoa, baltxea, jota zaharra, bolerak eta azken korrikaldia. Dantza hasteko, gaiteroek hasierako deia jotzen dute, eta bitartean bikoteak osatzen dira, mutilak nesken ezkerraldean jarri. Dantza hasi baino lehen, mutil bakoitzak bere bikotearen zapia galtzaren gerriaren ezkerreko aldetik zintzilik jartzen du. Deia amaituta, hasierako kalejira hasten da. Honekin batera, bikoteak eskenara ilaran ateratzen hasten dira erlojuaren orratzen alderantzizko zentzuan. Guztiak, mutilak zein neskak, eskuineko oinaz hasten dira, errepiketeo txiki bat egin eta belaunak zertxobait altxatuz. Karrika dantza amaituta, dantzariek dantzatzeari utzi eta oinez jarraitzen dute. Danborraren azken makilkada entzundakoan, bapatean gelditzen dira. Bikoteek geldirik jarraitzen dute. Dei berri baten azken nota mantenduan, mutilak neska begiratzen du dantzalako gonbita eginez zapia eskaintzen dion bitartean. Eta kateari hasiera emateko, bakoitzak zapiaren punta bat hartzen du besoak goian dituztela. Guztiak eskuineko oinaz hasten dira, eta neskak aldi berean eskuineko eskua gerrian jartzen du. Katearen pausoa, oin bat bestearen aurrean edukita dantzatzen da, puntaz eta belaunak altxatuz. Katea bukatu eta zubia egiten da. Zubian, dantzariak aurreko bikoteek osatzen duten arkuaren azpitik pasatzen dira. Neska, eskua gerrian duela, mutilaren aurretik pasatzen da. Bikoteek zapia zelkartuta jarraitzen dute. Zubia amaituta, bikoteen ordena alderantzizkoa da, hala azkenekoa lehena paratzen da eta alderantziz. Bigarren aldiz, katea dantzatzen da, eta amaitzean, bigarren zubi bat egiten da, lehenengoaren berdina. Horrela, bikoteak dantzaren hasierako ordenera itzultzen direlarik. Zubiaren musika amaitzearekin batera, bikoteak 90 gradu biratu eta aurrez aurre gelditzen dira. Fandangoa hasten da. Hasieran, punteo 4 pauso egiten dira. Mutilak eskuin ezker hasten dira, eta neskak alderantziz, oin bat bestearen aurrean jarri. Ondoren, jota 4 pauso egiten dira. Belaunak altxatuz, oinak lurrean apoiatuz, eta altxatzen den oinaren punta beherantz jarriz. Mutila eskuin ezker hasten da, eta neska ezker eskuin. Bai punteoa bai jota, ibilbide zirkularra galdu gabe eta abantzatuz egiten dira. Jotaren engainoaren ondoren, alboetarako pausoa 5 aldiz egiten da. Biratu behar garen aldeko oinarekin hasiz eta aurrerantz soilik eginez. Bikoteak berriro ere aurrez aurre daudelarik amaitzen da. Nota mantendua entzuten den bitartean, besoak jaisten dira eta neskak zapia gordetzen du. Zati hau, lehenengoaren berdina da, oraingoan baina besoak goian edukiz dantzatzen da, eta jota pauso bat gehiago egiten da. Alboetarako 5. pausoaren ondoren, bikotearengana hurbilduz buelta bat ematen da, balts 2 pauso eginez eta abiadura motelduz. Buelta amaituta, besoak jaisten dira, eta neskak bere ezkerreko eskua mutilaren eskuineko sorbaldan paratzen du kanta hasteko. Aldi berean, neskak eskuineko eskua gerrian jartzen du. Bikoteek aurreraka begira dantzatzen dute, punteo pausoarekin aurrerantz, eta elkarren txandan oinaren punta tiratua aurrerantz ateraz. Mutila ezker eskuin hasten da, eta neska eskuin ezker. Lehenengo kantaren ondoren, fandangoaren 3. eta azkeneko zatia dantzatzen da, bigarrenaren errepikapena dena. Amaitzeko, kanta berriro dantzatzen da. Fandangoaren ostean, bikoteak oinez darraite ibilbide zirkularra mantenduz. Baltxea hasten da, bikoteari begira biratuz. Mutilek besoak goian dituztela dantzatzen dute, eta neskek gona hartzen dute graziaz mugitu. Baltz pausoa markatuz dantzatzen da, eta zirkuluan aurrera eginez jarraitzen da. Mutilak eskuinaz hasten dira, eta neskak ezkerraz. 3 errepikapen egiten dira. Errepikapenak 2 kruzek bereizten dituzte. Kruzean, baltz pausoa egiten jarraituz,
bikoteek elkarri eskua ematen diote eta gurutzatu egiten dira. Ezkerreko oinaz hasiz, 4 aldiz eskuinaldetik, eta eskuineko oinaz hasiz, beste 4 ezkerraldetik. Baltsea amaituta, ibilbide zirkularra alde batera utzi eta bikoteak lerro zuzenean jartzen dira 2 ilara osatuz eta bikoteak aurrez aurre gelditu. Horrela, jota zaharrari hasiera emateko. Jota zaharra alboetarako pausoarekin hasten da, besoak altxatuz. Pausoa lehenik ilararen hasierarantz egiten da, 3 aldiz errepikatzen da eta buelta batez amaitzen da. Ondoren, jota 3 pauso egiten dira. Mutilak eskuin ezker eta neskak ezker eskuin hasiz. Ilararen hasierarantz jota engaino bat eginda, 5 buelta bikoitz egiten dira. Bakoitzean, buelta eta erdi biratzen da, eta azkenekoan abiadura moteltzen da koplari hasiera emateko. Koplan, alboetarako pausoa egiten da, pausoa luzatuz eta beti bikoteari begira biratuz, desplazamenduaren zentzua aldatzean. Pauso hau 9 bider egiten da, eta ondoren buelta bat egiten da erritmoa azkartu. Jota zaharrak punteo 5 pausorekin jarraitzen du. Mutilek ezker eskuin egiten dute, eta neskek eskuin ezker. Azkeneko pausoarekin batera, punteo engaino bat egiten da ilararen amaierako alderan, eta beste alderantz buelta bat egiten da. Jota 3 pausorekin jarraitzen du. Azkenekoan, jota engaino bat egiten da ilararen hasierarantz, eta beste aldera, buelta bikoitz bat egiten da abiadura motelduz. Buelta amaitu eta guztiak ilararen amaiera alderantz begira gelditzen dira. Kopla errepikatzen da. Berriro ere, punteo pausoa egiten da kruze bat egiteko. Kruzea, bikoteari aurpegira begiratuz eta haren eskuineko aldetik gurutzatuz egiten da. Lekuz aldatzea 4 pausotan burutzen da. Neskak hasierako lekura 3 pausotan bueltatzen dira, eta jarraian punteo engaino bat egiten dute ilararen amaierarantz. Mutilak berriz, hasierako lekura 2 pausotan bueltatzen dira, eta engaino bikoitz bat egiten dute. Lehena ilararen hasierarantz, eta bigarrena beste alderantz. Engainoak eginda, 4 buelta bikoitz egiten dira. Gero, 3 jota pauso, jota engaino batekin eta buelta bikoitz batekin amaitzeko. Biratzen den bitartean, abiadura moteldu. Jarraian, kopla dantzatzen da berriro ere. Azken bueltaren ostean, poliki-poliki, besoak jeizten dira eta bikotea agurtzen da burua arinki makurtu. Dantzariek geldirik itxoiten dute boleren hasiera. Bolerak, engaino bat eginez eta besoak altxatuz hasten dira. Buelta laurden bat biratuz ilararen amaierarantz. Mutilek ezkerreko belauna altxatzen dute eta neskek eskuinekoa. Oinaren punta beherantz tiratua dutela. Ondoren, beste alderantz, ilararen hasierarantz, buelta eta laurden bat ematen da bolera pausoa eginez bikoteak aurrez aurre gelditu arte. Pauso hau, belaunak elkarren txandan altxatuz egiten da, eta oin punta beherantz estiratua dugula errepiketeatuz. Besoak jeitsiz amaitzen da, burua makurtuz, eta aldi berean lurraren kontra dagoen oinaren punta tiratua egon behar du. Horrela, mutilek ezkerrekoa eta neskek eskuineko oina aurrerantz ateraz. Oina ez da utzitako lekutik kentzen, gaitel nota mantendua bukatu arte. Ondoren, hasierako engainoa errepikatzen da, eta oraingoan beste alderantz buelta eta erdi egiten da. Bueltaren zentzua aldatuz, buelta eta laurden egiten da bikoteak aurrez aurre gelditu arte. Buelta hauen ostean, boleren saltoak datoz. 4 salto markatzen dira. Elkarren txandan oin bat aurreraka ateraz eta punta tiratua lurraren kontra jarriz. 4. saltoa bulkada handiago batez egiten da. 5 aldiz errepikatzen dira. Mutila eskuin ezker ateraz hasten da, eta neska ezker eskuin ateraz, hasierako agur berdinarekin amaitu. Orain, oina danborraren 3 bider lauko lehen konpasa burututakoan kentzen da. Bigarren konpasarekin batera, bikoteak kruzearen bitartez gurutzatzen dira, guztiak ezkerreko oinaz hasiz. Leku aldatzea, danborraren erritmoa jarraituz 3 pausotan egiten da. Segidan, alboetarako pausoa egiten da, ilararen hasierako alderantz hasiz. Lekuan bertan, aurrera egin barik, danborrak jotzen dituen konpasen arabera hainbat aldiz dantzatuz. Bolerak beste 2 aldiz errepikatzen dira. Bien bitartean, bikoteak berriz gurutzatuz horrela hasierako lekura buelta daitezen. Azken boleraren saltoetan, abiadura pixkanaka eta etengabe azkartzen da. Mutilek dantzan eskaren aurrean makurtuz amaitzen dute. Eskuineko belauna lurraren kontra jarriz,
eta oinberaren punta tiratuz. Neskek aurreko boleretako agurra errepikatzen duten bitartean, eskuineko eskuaz mutilen eskuineko eskua hartzen dute. Bolerak amaituta, azken korrikaldiaren garaia da, dantzari amaiera ematen diona. Mutila altxatu eta aldi berean, bikoteak kalejiraren pausoa egiten hasten dira eskuineko hankaz eta eskutik helduta. Pausoa hasierako kalejirakoaren berdina da. Doinuaren lehen errepikapena hastean, neskak eskuineko eskuarekin zapia hartzen du eta airean mugitzen hasten da publikoari agur moduan. Momentu honetatik aurrera, musikaren abiadura pixkanaka eta etengabe azkartzen doa. Musika beharrain bat aldiz errepikatzen da, bikote guztiek eskena utzi arte. Horrela, ematen da amaitutzat dantza.